Bueno, nire izena Amaia Lujanbio goizueta da, goizuetakoa naiz eta Nueva Yorken nahi naiz nire ikerketa egiten. Eta gibeleko minbizia ikasten dugu. Nola minbizia sortzen den alde batetik eta baita ere nola indezakegun minbizia bukatu. Azken aldian aituga immunoterapia ikasten eta hori da tratamendu berri bat. Eta tratamendu hontan aprobetsatzen dugu gaixon bere pazienten bere sistema immunologikoa minbiziko zelulak atakatzeko. Minbiziko zelulak dira oso azkarrak eta ikasten dute sistema immunologikotik gordetzen. Eta askotan gordetzen dira, batzen dute hola kapa invisible bat bezala beran gainen. Eta orduan pues sistema immuneko zelulak pasatzen dianen, pues ez dira konturatureiken minbizia hor dela. Orduan guaina hasi dira, bueno, medikuk eta investigadorek kapa hori kentzen eta orduan minbiziko zelula gelditzen dira bistan. Eta sistema immunologikoak atakatu dezake eta eliminatu. Orduan da gure gorputzea erramienta bat ibiltzea sendatzeko. Guk uste du oso estrategia politia edo efikaza izan litekela.